Zer dira Galtzagorriko mintegiak? Hilean behin elkartzen gara, iraietik ekainera, Donostiko Haur Liburutegian, larunbat goizetan goizeko 10:00-tatik ordu batetara. Eta zein da gure helburua? Urte horretan bertan, kasu honetan 2023an, euskeraz haur literaturan argitaratu diren liburu guztiak irakurri eta aztertzea. Eta modu honetan, libururik gomendagarrienak eta irakurgarrienak zeintzuk diren identifikatzen ditugu. Mintegian hilero, liburu pare bat hartzen du bakoitzak, eta liburu horiek etxean irakurrita goxatu eta aztertzen dugu. Hausnartzen dugu bakoitzak bere ikuspuntuakin, bere begiakin. Eta gero fitxa bat osatzea izaten da helburua. Lehenik liburuaren datuak hartzen ditut, ondoren generoa, gaia, tonua zehazten ditut. Gero pertsonaia eta gertakari nagusiekin orako liburuaren eskeletoa edo osatzen dut. Eta bukatzeko ilustrazioari buruzko zati bat idazten dut. Irakurketa mintegian aritzeak onura praktiko ugari izan dituela azpimarratuko nuke nire kasuan, bai profesionalki eta bai pertsonalki. Profesionalki irakaslea naizelako eta mintegian ibiltzeak liburuen hautaketarako esate baterako irizpide batzuk eman dizkidalako edo irizpide batzuk ikasten hasi naizelako eta beste alde batetik material pila bat ezagutu dudalako euskaraz argitaratu dena haur eta gazte literaturari begira. Orduan esan bezala, literatura murgiltzeko, kanpotik ikusteko, baizik eta beste modu batean murgiltzeko eta asko ikasteko aukera da. Oso esperientzia aberasgarria da eta nik biziki gomendatzen dizuet. Ez da plantxarra, ez da? Izena ematera animatzen zaitut hori bai, Borde lekutxo bat, niretzat.